Leire Etxebarria Gaztelunaz. Ni hori bain sartu nintzen, 2001 urte, 12-13 urtegaz edo, eta egon nintzen, 28 urte inarte edo. Gu sartu ginen, gu sartuko ginen 12-13 urtegaz, eta egon ziren nagusienak eukiko zeitu zen 23-24 urte. Baina egia da, egon ginela gu, 12-13 urtekoak gero utzune bat egon zan, utzune neiko handie, 13 urtetik 20 urte artekorik esan egon. Eta gero besteak hori 20-24 urte arteko hasira. Gaztetxean helburuek gu sartu ginen eta bentzen nik uste osala gazteantzako aisialdi alternatibo bat eskainitia, eta gazte antolatu gure zeuren gaztiantzako gune bat izetia bebai, eta aparte gazteantzako nik uste hori bai beti dituzela ekintzak eta dinamikak eta herri guztieri zuzendurikoa bebai. Orduen izetia gune bat, hori orduen herriko egunerokotasunetik gure ziren dinamika guztiek aurrera eroatekoa edo. Gure kasuen, gu egon ginenean, emakumezkoana, osorik ez dugu esango, baina 15-20 baginen, egoten ziren 3 gizonezko eta gainontzekoak emakumezkoak ginen. Orduen, justo gu sartuta handik gitxire, 2004 edo, hasi ziren, orduen udalean egon zirenak arazoak, esategi eskuelako udala egoera txarrean dauela, udala parkatu, hori bai egoera txarrean dauela, eta, konponketa batzuk egin behar direla, konponketak egin baino harina hau aurkitu genuen baieta, guk erabak genuen konponketak egiten hastea, azeginen teiatu konponduten eta, baina alan da udalak gure kontra egiten zeuen, ertzaina bialtzen zeuzen, udalak ez zeuen gure hori baiek aurrera iterik, zebestela egia da hori bai egoera txarrean egon zala, eta gu konstiente ginela konponketak egin behar direla, baina udalak oztopa baino zeitu zen ininten. Eta horregon zan zorionez herrien partetik presio handie udalean argi gonkolako herri guztiek praktikamente hori bai ezin dela bota eta ezin dela kendu. Eta onera aurrein behar dakola. Eta orduen udalagaz harremana neko txarra zan. Ez zegoelako gure udalak hori bai eta hori baiko dinamika aurrera eraterik gure, eta orduan gure zuen bakarra zan hori bai botatia, eta listo behaz, orionez hori, udalan nahi horren kontra herrie altze zan, hain protesta eta inziren, eta lortu zan, udalak bere posizio hori kanbietia edo, eta zorionez zutu nizak dute hori baiek. Garrantzitsu natariko hori ze, ontsa ipatu duten, agertu zanean hori bai derrepentean egun beten baieta, papel bate baieta ez, papel bat agertu zanatean, esaten gitxieneko konpunketa batzuk egiteko, bestela hori bai bota ingo durela, eta horretako epe bat emoteiak, eta epe hori amaitu aurretik, tope gendun hori bai baieta. Baieta, parrure sartuten jentea gruan enpresa bateko langile batzuk udalak edo gotzainek edo enazako hartan ondo nok kontrateta ikusteko aberrau eraizteak ze kosto dekon, hori zen gutzako txarrena. Eta horrek ekarri zeuen gero onena bebai, izen zala, herriek eraputzi zeuen babesa, eta hori bai iridekotzen baditasune, eta txarra zan, baina, erantzune uste dugu oso nahi zen zala.